Kaixo artistak, guazen laugarren igarkizunarekin. Beno, gaurkoa eguraldiaren ingurukoa da. Ez asmatu. Zuri eta biribil. Iluntasuna argitzen dabil. Ziba bat bezala mundua inguratzen. Beti dago biraka eta ez da nekatzen. Asmatuko duzu? Errepikatuko dut badaezpada. Zuri eta biribil. Iluntasuna argitzen dabil. Ziba bat bezala mundua inguratzen. Beti dago biraka eta ez da nekatzen. Zein da, ez asmatu. Pausatu bideoa badaezpada. Ilargia! Asmatu duzu? Ezta? Beti gure planeta inguratzen, txuria, biribila. Ezta? Hemen ez da guztiz ikusten, ez da marrazki moduan. Agian horrela ikusten badugu, horrela hobeto ezagutzen duzu? Gure ilargia, ezta? Hori da. Beno, ez baduzu asmatu, gogoratu pilo bat igarkizun egingo ditugula. Beste bat arte, artistak!